euskaldun atxilotu dituzte Venezuelan espioitza karguak egotzita. Nicolás Maduro buru duen gobernuak Jose Maria Basua eta Andrés Martínez bilbotarrak giltzaperatu ditu Espainiako inteligentzia zentroko kide izatea leporatuta, baita Maduro hiltzeko saiakera egin izana ere. Arratsaldeon deizuela, astelehenean ekin diote Eusko Jaurlaritzako saiek legegintzaldi honetarako aurreikusten dituzten erronkak eta ekimenak jakinarazteari. Gasteizko Legebiltzarrean arituko dira hizketan Eskola Autonomia Erkidegoko sailburuak datorren 2 asteetan. Zehar, Ibone Bengoetxea kultura eta hizkuntza politiken sailburua izan da lehena eta euskal nortasuna mundu mailan kokatzeko beharra azpimarratu du. Gure hobetu nahiak emango digu kultura eta hizkuntza munduan nortasunez kokatzea. Munduan egoteak, munduan eragitea esan nahi du, nazioarteko dialogoan aktore izatea. Norbererenetik abiatuta unibertsala izateko gaitasuna lantzea da erronka. Pasaden ostegunean jaso zuen Ruper Ordorika abeslariak Abadiasaria Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Donostiako Tabakalera kulturgunean gauzatu zen ekinaldian Aldundiak Ordorikaren ibilbidea eta euskal kulturari egindako ekarpena ainitzatetsi nahi izan zituen. Ongi etorri guztioi, 2 euskaldun Venezuelan atxilotuta daudela jakinarazi du Nicolás Maduroren gobernuak. Jose Maria Basua eta Andrés Martínezi Espainiako inteligentzia zentruko kide izatea leporatu diete. Espioitza karguez gain Maduro hiltzen saiatu izana ere egotzi diete. Espainiako gobernuak argudio hauek ezeztatu ditu. 2 gizonezkoen familiek berriz Venezuelara turista gisa joan zirela adierazi dute. Gainera, pasaden irailaren 9an euren desagertzea salatu zuten Ertzaintzan Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenaren arabera. Fueron detenidos recientemente 2 ciudadanos españoles en Puerto Ayacucho. José María Basua Vadovinos y Andrés Martínez Adasme en Puerto Ayacucho. Tienen vínculos, sabemos que van a decir que no, vínculos con el Centro Nacional de Inteligencia de España. Más de 400 fusiles, repito. ¿Para qué eran estos fusiles? Estos fusiles eran para hechos terroristas que iban a ocurrir aquí en Venezuela. Eusko Jaurlaritzak astelehen honetan ekin dio legegintzaldi honetako ekimenak jakinarazteari. Datozen 2 asteetan zehar Eskola Autonomia Erkidegoko gobernuko kideak Gasteizko Legebiltzarrean izango dira, gainerako alderdiei aurreikusitako neurriak jakinarazteko asmoz. Gaurkoan, Ibone Bengoetxea kultura eta hizkuntza politikako sailburua aritu da lehenengoz. Mikel Torres ekonomia lan eta enplegu sailburuaren txanda ere izan da. Eusko Jaurlaritzako kultura, hizkuntza politika eta kiroletako sailburua izan da lehena legegintzaldiko asmoak eta erronkak azaltzen eta konexioak sortzearen beharra azpimarratu du kultura, euskara eta kirola batzordean. Kulturak, hizkuntzak, jarduera fisikoak eta kirolak esan dodan moduan konektatzeko gai den interruptore gisa funtzionatzen dute, gizarte kohesioa sortzen dute eta gure gizartea eta herriaren nortasun garatzen laguntzen dute. Beraz, konexioak sortzea da gure zereginik nagusiena. Horretarako 3 helburu finkatu ditu kultura sailak, alde batetik Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban sortutako kulturaz arro egotea, bestetik euskararen erabilera areagotzeko jauzi kualitatiboa ematea, eta azkenik Euskal Autonomia Erkidegoa Europako jendarte aktiboenen artean kokatzea. Gure hobetu nahiak emango digu kultura eta hizkuntza munduan nortasunez kokatzea. Munduan egoteak,
munduan eragitea esan nahi du nazioarteko dialogoan aktore izatea. Norbererenetik abiatuta unibertsala izateko gaitasuna lantzea da erronka. Sailak dituen erronkak zeintzuk diren azaldu ditu Bengoetxea sailburuak, besteak beste euskal kulturaren sistema indartu eta sendotu eta gizarte kohesionatua sustatu. Munduan nor garen erakusteko behar izanari erantzutea ematen jarraitu behar dugu. Eta horretarako, euskal kulturaren eta hizkuntzaren nazioarteko hedapenaren bidea jarraitu behar dugu. Alde batetik, profesionalak munduan kokatu daitezen sustatuz, eta bestetik, kultura diplomazia landuz. Hizkuntza politika sailari dagokionez, euskararen transmisioa ziurtatzea jarri du sailak helburu argitzat. Euskararen aldeko adostasuna lantzea, erraztea eta indartzea da gure xedea. Hilaren 25 arte Eusko Jaurlaritzaren sailburu guztiek emango dituzte euren sailen erronken berri. Bengoetxearen ostea Mikel Torres ekonomia lan eta enplegu sailburuaren txanda izan da legebiltzarrean. Euskal Autonomia Erkidegoko parlamentarien aurrean eginiko agerraldian Torresek bere sailaren helburu nagusiak enplegua areagotzea eta lan baldintza eta eskubideak hobetzea direla jakinarazi du. Bizkaiko probintzia auzitegiak amnistia legea aplikatu du Bilbon 2019an jasotako eserialdi baten harira. Kataluniako erreferendumaren aldeko ekimen harengatik zigortu zituzten 4 gazte, baina helegite baten ostean baliogabetuta gelditu da sententzia. Lehen aldia da herrialde katalanetatik amnistia legea ezartzen dela. Hondarribiako alardea pasaden irailaren 8an izan zen. Hala, astebete pasa ostean guztion alardeak ospakizun honetan emakumeen parte hartzea berdintasun egoera izatea helburu duen taldeak alarde baztertzailea sustatzen duen Hause taldeari kritika egin dio, adostutakoa betetzea ez ezik, legea eta tradizioa ez errespetatzea leporatu dio. Hondarribiko alarde ospatu zenetik egun batzuk igaro ondoren, guztion alardeak alardearen gatazkari irtenbidea eman nahi dion eta emakumeek bertan parte hartu ahal izatea defendatzen duen elkarteak gogor kritikatu du alarde baztertzailea sustatzen duen Hondarribiko alardearen ondarea sustatzeko elkartea. Guztion alardeak esan du hondarribiarrek inoiz baino batasun handiagoarekin bizi izan zutela irailaren 8. Alardeko kide Jaizkibelekoek eta ikuslek elkarrekin ospatu zutela jaia, elkar agurtuz eta elkar besarkatuz. Dena dela Hondarribiko alardearen ondarea sustatzeko elkarteko kargudunek kontrakoa ikusarazi nahi izan dutela salatu dute, eta adostutakoa legea eta tradizioa ez betetza leporatu die guztion alardeak. Alardeko konpainia guztiak alkatetzaren dekretuaren arabera zegokien ordutegian Gernikako arbolan aurkeztu behar ziren Jaizkel konpainiarekin espazio hori partekatuz. Baina alarde parekidearekin ez nahasteko ez ziren agertu gainontzeko konpainiak. Horren aurrean guztion alardeak adierazi du alardeko agintarien helburua hasieratik izan zela Gernikako arbolan izango zen nahasketa naturala saihestea. Gainera ziurtatu duten inok sinesten ez duen aitzakia bat erabili zuten, segurtasunarena. Hildorretan adierazi duten ez paradosikoena da alarde baztertzailekoak izan zirela segurtasun arazo hori eta tentsio igoera hori sustatu zutenak, azken urteetako presio kanpaina bortitzanetako bat antolatuz. Guztion alardeak mehatxu orokorrei buruz ere hitz egin du alarde baztertzailekoek hilaren 8 baino lehen argitaratu zituzten hainbat komunikatutan plazaratu direla uste izan baitute. Horren adibide gise idazki horietako batean agertzen den esaldi bat jarri du, non elkarteak ziurtatu zuen neurri legal eta sozial guztiak hartuko zituela.
Guztion alardeako hartarazi zuenez oso larriak dira zabaldu diren mezu toxikoak eta gezurrak, pertsona zehatzei egindako mehatxuak eta alardeko hainbat soldaduren kanporatzea. Guztion alardeak adierazi irailaren 8an Naosek orain arte ukiezinek ziruditen marra gorri guztiak gainditu zituela. Osakidetzak bronkiolitisaren aurkako txertak eta kanpaina jarri du martxan. Aurrei zuzenduriko kanpaina da eta jaioberriak 3 hilabetetik beherako txikiak, goiztiarra gaixotasun kronikoa duten 2 urtetik beherako aurrek jasoko dute dosia. Bronkiolitis akutuaren ondorioz jasotako ospitaleratzeak 50% jaistea da ekimen honen helburua. Bronkiolitisa arnas infekzio bat da, eta 2 urte baino gutxiagoko aurrei eragiten die, bereziki neguan. Hasieran, katarroaren sintoma berak ditu, baina egun gutxira aurra arnasteko zailtasunak izaten hasten da, eta hartualdietan nekatu egin daiteke. Suturreko mukien eta listuaren bidez kutsatzen den infekzio viral bat da. Ez kutsatzeko, eskuak garbitzea ezinbestekoa da. Horrez gain, tabakokea saihestea eta aurra haurtzaindegira ez eramatea gomendatzen da. Gaur goizean goizetik martxan dira isunak Bilboko emisio baxuko eremuan. Pasaden ekainetik debekatuta zuten sarrera Abando, Indautxu eta Abando Ibarra auzoetan A kategoriako eta ingurumen etiketarik gabeko ibilgailuek. Hala ere, orain arte ohartarazpenak besterik ez dituzte jaso neurria respetatu ez dutenek. Astelehen honetatik aurrera aldiz 200 euroko isuna oraindu beharko dute. 3 hilabeteko egokitzapen aldia igarota, Bilboko udalak gaurtik aurrera jarriko ditu isunak emisio gutxiko eremuan sartzeagatik. Araua ekainaren 15ean jarri zen indarrean eta ordutik sarbideen kontrola martxan egon da, baina isunak jarri beharrean ohartarazpenak bidali dizkiete araua urratu dutenei. Abando, Indautxu eta Abando Ibarra dira mugatutako eremuak eta lanegunetan asteleenetik barikura goizeko 7 iluntzeko 8 arte egongo da mugatuta salbuespen. Beraz, ezin izango da emisio basuko eremuna sartu, 2000 urtea baino lehen matrikulatutako gasolina motorra duten ibilgailuak eta 2006 urtea baino lehenagoko matrikula duten dieselak. Hori horrela araudia betetzen ez dutenek 200 eurorainoko isunak izango dituzte trafikoari, ibilgailu motordunen zirkulazioari eta bide segurtasunari buruzko legean xedatutakoaren arabera. Hilabeteek aurrera ginala, murrizketa gehiago egongo dira, 2025etik aurrera esaterako B ibilgailuek ere mugatuta izango dute zentrorako sarbidea, eta 2030erako eko ibilgailuek eta C etiketa dutenek bakarrik zirkulatu eta aparkatu ahal izango dute Bilboko emisio basuko eremuan. Horrekin osasun publikoa eta Bilboko airearen kalitatea hobetu nahi dela dio Bilboko udalak 2030erako aurre ikusitako ingurugiro helburuak lortzeko. Nazioartean, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidente hautagaiak bigarren atentatu saiakera bat jasandu ustez. Floridako bere etxe ondoko golf zelaian izan da gertaera eta atxilotu dute jada ustezko erasotzailea. 58 urteko gizonezko bat. Terrorist, and he needs to be ended, so we need everybody from around the globe to stop what they're doing and come here now. Former President Donald Trump is safe and unharmed following a protective incident shortly before 2 p.m. on Sunday at Trump International Golf Club at West Palm Beach.
Hamaika dira Euskal Herri osoan euskaraz berba egitea helburu duten taldeak. Ikasturte berriari begira, martxan dira berriz ere mintza praktika taldeak eta horietako bat dugu esaterako Eibarko herrian berbetan egitasmoa hitz egiteko gurean dugu Maider Aranberri eta Kitxo Euskara elkarteko euskara teknikaria. Ongi etorri Maider. Arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Astean behin helburu batek batzen ditu hainbat herritar Eibarko kaleetan euskara praktikatzeak. Hori da eta Kitxo Euskara elkarteak berbetan mintza praktika programaren bitartez eskaintzen duena. Ez da, Maider? Hori da gure helburua, zuk esan duzun bezala berbetan mintza praktika programa da, euskara praktikatzeko beharra dakenei eskaintzen ditzeun txoko bat eta bagoiaz ja 20 urtetik gora programakin eta indartsu eta sendo. Esan bezala, 20 urte ditu programak, duela urte desente hasi zenuten egitasmoa da berbetan, 2002 urtean hasi eta gaur daño hain zuzen, nola sortu zen, konta eguzu? Pizkat demanda edo euskara bati erantzuten sortu zen, hurbiltzen zen gure euskara elkartera jendia, adibidez euskaltegi zen euskara ikasten ziar duena, baina gero ezekan hazinekin praktika euskara, inguruan ezekalako nire euskaldunik, ez familian, ez lanian, ez kuadrilan, edo beste batzuk igual, nahiz eta ama hizkuntza bai izan euskara, errestasuna hitz egiteko errestasuna galdu zebelako, eskatzen zen praktika hori, edo titulu ateratzeko, edo lagun berri sakaitzeko. Orduan, helburua bat edo beste izan, eskaintzen duguna da euskara praktikatzeko aukera, beti begiro lasai, natural eta informal baten, eta horren hasi ginen, eta joan ginen inguruko herrizetara, martxan alako programak martxan zituzten beste herri batzuetara joan ginen, bertatik bertara ezagutzeko zelan funtzionatzen zaren, eta hola zen, pixkanaka, indala 22 urte, herriko euskaltegi isekin elkarlania jarri genduen martxan berretan programa. Gaur egun gainera aldaera desberdinak sortu dira, ez da? Azkenean 22 urteko ibilbide luze honetan, premia desberdinak somatzen joan gara, eta orduan hor aldaera edo beste adartxo batzuk sortu ditugu berbetan programaren barruan. Hor adibidez, gurasoak berbetan dakagu, familia girua eta kuadrilla girua euskalduntzeko programaz, azkenean euskararen transmisioan familiaren eremu estrategikoa da, eta hor pixka da familiekin lantzen dugu, mintza praktika ez horren beste, baina beste tresna batzuk erabiliz, nahi duguna da pizkat kontzientzia familiak eta kontzientzia gurasoak eta etxekoak, ze importantia den azkenean gure seme-alabei jarrera positiboa erakustia euskararekiko eta eredu izatea. Azkenean amatxo eta itatxon dako importantia den hori, importantia izango da seme-alabaintzako. Dinamika desberdinak erabiltzen ditugu, gero ongi etorri programa dakau, euskara tutik ulertzen ez daben etorri berrizentzat, baina da programa bat pixkat gerturatzeko euskarara, euskal kulturara, gure ohituretara, gero igual zein edaki salto emateko euskara ikasten hasteko, eta gero Eibarren beste herri askotan moduan bizitza soziala handixa dakagu, bai denda, komerzioetan eta ostalaritzan zer esanik ez, eta orduan, haientzako mintza praktikako ordu betetxe hori ateratzia zailagoa danez, bezero eta dendari eta tabernaren arteko elkarrizketak euskara alduntzeko beste kanpaina batzuk ditugu eta beste erraminta batzuk erabiltzen ditugu, baina honetan dauz inglobauta edo enmarkauta berbetan mintza praktika programa horren barruan. Programara begira, orokorrean, zer da berba lagunei eskaintzen diozuna? Zenbatero elkartzea da asmoa? Oinarrizkoa da, edo eskatzen dugun gutxieneko konpromisua da, astean behin elkartzea, ordu bete, talde batzuk gustora baldin badoz, ordu terdi egoten dira. Azkenean talde txikitsuak izaten dira, talde horretan egoten dira, euskaldun zar, euskaldun berri terminuakin ez nahi oso adoz, porque noiz lagatzen dago bateko euskaldun berri izateari noiz lagatzetza, noiz naiz euskaldun berri, noiz euskaldun zar, ordan, guk esaten dugu euskeraz ondo moldatzen diranak, edo euskeraz hitz egiteko ohitura dakenak, euskara praktikatzea beharra dutenekin elkartzen ditugu talde txikisetan aldala, eta hori, lehen esan dutena, taberna baten bueltan, kafetxo bat hartzen dugu bitartian, euskaraz praktikatzea giro natural eta informal batean. Hori, ez daka beste pretensio horik, argi dakauna da euskara ikasteko euskaltegi gisa dauzela, baina halako programak osagarri dira. Euskaltegi izan ikasten den osagarri ez, praktikan jartzen duzulako, baina beti be akademikotasun horretatik pizkat aldenduta, lagunartean, asko urte asko daroiaz eta isa kuadrilla bihurtu dira.
Orduan, giro informal eta natural horrek asko laguntzen dago pixkat jendia soltatzeko. Beraz, Euskara eguneko unean jakitea ez da beharrezkoa horrelako programetan parte hartzeko, ez da? Ez, gutxieneko ezagutza bat bai, ze, klaro, espaldin badozu ezer ulertzen eta espazara gai ezer hitz egiteko alako programa batean egotia balperrikakoa da. Ez da, gutxieneko ezagutza minimo bate auki behar da, baina ez da zertan izan ez da alfabetatua bez, nahi dut esan, laguntzera datozen euskaldun noiek be, horbe danetik handao, badao jendia alfabetizauta dauna, eta ez da hona be bai, eta bere borondate osoakin datorrena euskaraz hitz egitera, eta alik eta hobetuen edo berak eskainian dabena eskaintzera datorrena, eta, bueno, gero zuzenketak eta nahi dut esan hor talde bakoitza autonomua da, eta bertan adosten da, zuzendu bai, edo ez modua beba dauz, ez bat, dibidez, hori ez duzu, baditzu hori ez duzu zen ondo, eta zebaitxik ez, eta euskaldun batzuk kapasak izango dira horri erantzuteko. Beste batzuk ez natural ez jakuelako, orduan da pixkat, zozen oso informala da, pixkat momentuan urtetzen dana, eta egoleke zalantza bat suertatzen dela talde horretan, eta egon ez dela kapaz erantzun bat emateko, baina eskeperten zinua bezta hori, ez? Ja pixkat ikasteko euskaltegi izateko, hau da hitz egiteko, eta soltatzeko eta lotzak eta konplexuak galtzen joateko. Eta aldi berean, harremanak ere egiteko, zuk esan bezala, ia kuadriak ere sortzen dira programaren bitartez. Bai, pentsau, ja taldekide batzuk edo talde batzuk badoiaz ez esango dizitu gana, 5 urte. Eta horren izako darria bihurtu dira eta bitzen dituzte planak euren kabuz be bai, baina badau jendia, lehen komentatzen genduan, ez da, bai euskerakin edo euskal kulturakin, euskal giruakin azken batean, dakan kontaktu bakarra programa honen bitartez da, inguruan ez dakelako alakurik. Orduan, bada modu batez, jende horri emateko aukera, euskal girua eta euskal ohiturak eta beste gure mundutxo hau ezagutzeko, ez da? Eta jendeak lagun berrizek eitzen ditu eta lagun euskaldunak, giro euskaldun batian. Beraz bakoitzak, bere arrazoiak izango ditu taldera joateko, zenbat talde daude Ibarren? Esan bezala, talde ugari daude, batzuk urte luzez elkartzen direnak, beste batzuk berriak ere izango dira? Bai, pentsa, hasi ginen, orain dela 22 urte, talde bakarrakin 6 bat lagun. Segitxo pasau ginen bi taldera, 2 bat lagun. Eta gaur egun, 20tik gora talde izango dira, eta berbalagunak 100 gara llegatuko, baina 100 bueltan, izugarria hasi da. Talde bakoitza gainera, bere ordutegia edo izango du, goiz zein arratsaldez parte hartzeko aukera dago beraz programa honetan? Bai, azkenen batean, gu hasieran Zabalkundi itxen hasi ginean zaletasunak, zaletasunen arabera ingo ditugu taldeak, baina azkenean agintzen da bena ordute gisa da eta norberan disponibilidadia. Orduan guk eskaintza itxen duguna, jendia apuntatzen denean, ditugu taldeak astelehenetik ostiralera, goizez eta arratsaldez. Orduan aukera dago, batzuk arratsaldeko azkenen orduan, beste batzuk eguerdi partian, goiz partian, orduan dago alakarta esaten dena. Talde bakoitza gainera, esan bezala, bere asmoak edo helburuak izango ditu eta programa ez da asteroko juntadizo hortara mugatzen, taldearen arabera ekintza osagarriak ere egiten dira, ezta? Baiz, azkenean, oinarri-oinarrisa hori da, astean behin elkartzia, ordu bete ordu eta erdi euskaraz hitz egiteko, euskara praktikatzeko, baina gero elkarpetikan bai eskaintzen detzegu bestelako ekintza osagarri batzuk, parte hartzen daun nahi dabenak, eta da, adibidez, irteerak, honi udazkenean urrian ingo dugu irteera bat, eta udaberri partian beste bat, Hondarribira joango gara seguramente, Balmasedan egon ginen igaz, Bergaran bebai, eta orduan, halako irteerekin lortzen duguna da, talde ezberdinetako kideak elkar ezagutzia. Ez mugatzia bakarrik, ni nire taldetsuan, asteartetan eta nire taldia. Ez, hor ja, harreman sare hori handitxu itzen da. Jendeak sorpresak eramaten ditu, zue bai zauzen bena puntauta, eta zuko euskeraz dakizu, edo euskeraz ikasten ari zara, eta orduan sorpresa pila bat eramaten dira, eta gainera igual, zuk baten bat kalian betidanik kastelera ezagurtzen duzu, eta hortik aurrera, baina, txip aldatzen duzu, eta, hendik aurrera ikusten gara mugakitzen, agurra bintzat euskeraz, eta asko aldatzen da, txip hori asko aldatzen da, eta hizkuntza itxurak asko aldatzen dira. Sorpresa ugari izan dituzue beraz, edo behintzat hori esan dizuete parte hartzaiek, jende desentek hartu du parte urte hauetan, zer diote programaz, nolako erantzuna jaso duzue? Bueno, ez bakarrik Ibarren, gure esperientziak eta ibilbide luze honekin asko ikasi dugu, baina orokorra da, datu bat emango dizuet, ze Euskal Herri mailan indarra ondixeakan mugimentua da. Astero Euskal Herrixan, 6.000 o 7.000 ez dakit diran persona elkartzen dira astero euskara praktikatzeko. Oso mugimendu gitxi egongo dira Euskal Herri mailan, horren beste jende
elkartzen da benik, ezta? Orduan, gure esperientzia propiotik ikasi duguna da, jakina hau ez da, egun batetik bestera igartzen den aldaketa, ez da, baina denborakin, lehen esan dutena, jendea relajauta joaten da, eta jendeak hitz egiten dugu euskeraz, lasai, lagun artean daolako. Orduan, komplejo eta lotza horrek gelditzen joaten dira pixkanaka, eta bai komentatzen deskuena da, hori hori lasaiago irtetzen naiz, eta 20.000 baldin manoia, edo denda batera zerbait eskatzera, edo euskeraz salto hori arreza goitzen dabe, eta hasieran bildurrak joango dira, baina gero ez da konfiantza gehiago hartzen dabe, eta orduan, ausartagoak bihurtzen dira, eta euron egunerokotasunean ausartzen dira euskera geroz eta gehiago erabiltzera. Eta askotan motivazioa izaten da, gero euskaltegira joateko. Batzutan erabilerak ematen dizu gero motivazioa ikastera joateko alderantziz euskaltegizetara be joaten gara. Urtean 2-3 bider ikasleei azaltzera zer da mintza praktika programa guten naiz ni berbalagunekin, uron esperientzia kontatzera, eta hortikan animatzen da jende pila bat, ez? Azkenean, motibatzen zara, ikasitzen dozu, ikasten zoia zenean gehiago praktikatu nahi dozu, azkenean zirkulo bat da. Euskaraz hitz egiteko eta bizitzeko programa eraginkorra dela uste duzu beraz. Bai, erabat gainera, bai. Eta zentzu askotan, esan dugun moduan, badau jendea pizkate jario edo errestasun hori berreskuratzea nahi da bena, edo seme-alabekin, etxean, etxeko lanak etxe laguntzeko orduan, pizka soltura hori berreskuratu nahi da belako, lagun berrizak etxeko, euskal girora hurbiltzeko, abantailak besterik ez dakan. Adinak eta emakume gizon edo beste modu batera identifikatzeak ere eragina dauka programa honetan, hau da, profil mota desberdinak izaten dituzue programan? Betxu, 20 urte hauetan, arreta eman dezku zelan aldatu den parte hartzaileen perfila, ez da? Hasiera batean bazan, emakumea, 65 urtekoa eta hortxe gelditzen zen. Eta urtiekin konturatu gara, geroz da gizonezko gehiago etortzen dela izena motera, eta geroz eta gazte gehiago. Horrek asko posten gaitxu, ordan perfil aldatu da, erabat talde mistua dauz, gizonezkoa geroz eta gehiago, eta gaztiak bai. Eta hor daka berronka, gaztien gana be ailegatzea da, helburua, baina pixkanaka bagoiaz. Urte luzeko lanak bere fruituak eragin dituela esan genezake beraz. Ikasturte berria hasi dugula kontuan hartuz, izena eman nahi ezkero, nola jarri gaitezke harremanetan? Eta kitxok atiak zabali ditu, urte osoan emonleik izena, duan da, ez da ezer ordaindu behar, eta kitxo.eus web horra izan sartu ezkero, edo interneten eta kitxo jarri ezkero hor dituzue telefonuak eskura, eta nahi duzuenean, eta ditxu, eta hemen gara prest, zuentzako. Baira importantia esatia, euskara praktikatu beharra duten noiez gain, euskaldun berri lehen termino hori jabe duguna, euskaldunak bebea ditxugula, ez? Azkenean, premia dakanak zehozaren bila dator gure gana, zerbitzu bat behar da belako edo zerbait, ez da? Baina euskalduna, etorri behar da eskaintzera, bere denboratikan kendu behar da, gaztian behin tarte bat, beste dedikatzeko. Orduan horrek benberitu ondixea daka eta oso balioan jartzen dugu euskaldunen figura hori bebai. Eta orduan deia itzen dugu bisei, bai premia dakanari eta bere denbora tartetxo bat dedikatzeko prest daunari bisei. Aukera ezin hobea dugu beraz euskaraz aritu eta harreman berriak egiteko. Mila esker Maider Aranberri eta Kitxo Euskara Elkarteko Euskara Teknikaria. Zuei. Onarte kontatzeko genuena informazio gehiagorako badakizuek kuskuxatu gure sare sozialak edo sartu amaika.eus atarian. Gero arte eta ongi izan.